Zuntza Max Wi-Fi 6rekin. Wi-Fia etxeko txoko guztietan izatearen miraria. Zatoz Euskaltelera eta eskuratu gigabateko Zuntza Max. Wi-Fi 6. Bimuiko linea nahi adina gigarekin. Telebista eta Netflix hilean 59 euro orbainduta. Haizea, euria eta olatuak protagonista izango dira gaur Euskal Herrian. 3 abisu hori aktibatu dira bana fenomeno meteorologiko bakoitzeko. Euskal Kostaldea abisu horian egongo da gaur egun osoan zehar. Itsasaldeko arriskuagatik eta olatu handiengatik. Euria ere gogotik ari du gaur eta horregatik abisu horia ezarri dute Kantauri isurialdean eta Nafarroan ere. Bihar iritsiko da benetako negua eta asteazkenean elurra 200 metrora jaitsiko da. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongetorriak gurean gaur magazinera. Urtarrilak 16 ditu gaur astelena da eta urtarrilaren erdialdean edu da azkenean data hauetarako ohikoa den eguraldia, naiz eta ez lukeen albiste izan beharko. Euripean eta hotza egiten duen horren beste astelen batez kaleak hartuko ditu Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak. 5 urte betetzen dira protestak hasi zituztenetik. Hainbat ekitaldi antolatu dituzte gaurko herrietako plazetan, jaigiroan borrokak darrai lelope eta ospakizun horretara guztiei eta bereziki pentsiodunei parte hartzeko deia egin diete. Euskal Herriko pentsioen mugimenduak 5 urte beteko ditu urtarrilaren 15ean eta astelehenean urte muga jai giroan ospatuko dute Euskal Herriko plazetan. Hala, borrokari esker lortutakoak ospatuko dituzte. 2018ko urtarrilaren 15ean hasi ginen, eta gaur arte 230 astean edo egon gara eten barik borrokan Euskal Herriko herri eta hirietako plazetan. Borroka honek ekarri ditu lorpenak, eta lorpenak dira, hain zuzen be, ontxe esan dugun moduan, kalean egon garelako. Asko dira lortuakoak 2013ko PPren erreforma indargabetzea eta iraunkortasun faktorea indartzea besteak bestea. Hala ere, milaka arrazoi dituztela borrokan jarraitzeko argi dute. Argi dagoena da, oraindik gure helburuetan badaudela beste batzuk eta ez ditugunak bete edo lortu. Baina mugimendu honek badu oraindik ere indar nahikorik jarraitzeko gure borrokan hurrengo urteetan ere. Hasiera-hasieratik, pentsiodunen mugimenduaren aldarrikapen nagusia 1.080 euroko gutxieneko pentsioa izan da, eta horregatik berehala ezartzea exigitzen dute. Baita genero arrakala gainditzea ere, baina horiek guztiak lortuko dituzten ziurtasuna dute. Urteurrenerako gainera Xabier Amurizak eta modus operandi taldeak sortutako pentsiodunak aurrera izeneko kanta eta argazkiz osatutako urtekaria argitaratu dute. Eta erretiroa hartzeko adina 64 urtera igotzea proposatu du Macronen gobernuak eta horren aurka egiteko Frantziako 8 sindikatu nagusik grebara deitu dute ostegunerako. Sindikatuek ez ezik alderdiek ere mobilizazioak aurreikusita dituzte Parisko gobernuaren pentsio erreformaren aurkako oposizioa erakusteko. 3 urte igaro ostean pentsio erreformaren kontrako protestak itzuliko dira beraz Ipar Euskal Herrira. Pentsio erreformaren kontrako protestak itzuliko dira Ipar Euskal Herrira, izan ere Macronen gobernuak erretiro hartzeko adina 64 urtera igotzea proposatu du, eta pentsio osoa jasotzeko 53 urtez kotizatzea. Horren aurka egiteko Frantziako 8 sindikatu nagusiek grebara deitu dute hilaren 19erako. Elisabeth Borne lehen ministroak aurkeztu zuen proiektuak langileei kalte egiten dietela uste dute lanuzteren aditzaileek. Nous l'avons dit, nous voulons préserver notre système de retraite par répartition. C'est-à-dire un système où ceux qui travaillent financent les pensions des retraités. C'est pour le préserver que des majorités de droite comme de gauche ont mené des réformes ces dernières années. Et c'est pour le préserver que nous devons le faire évoluer. Hala, jakitera mandute mobilizazio iraunkorrak egingo dituztela. Protestak lurralde osoan egingo direla iragarri dute Frantziako sindikatutako ordezkariek. Horrela pentsatzekoa da Ipar Euskal Herrian ere egingo direla eta han izango dela lab. Sindikatuek ez ezik alderdiek ere mobilizazioak aurreikusita dituzte Parisko gobernuaren pentsio erreformen aurkako posizioa erakusteko.
Bien bitartean eskuina gustura saldu da uste baitu Frantziako gobernuak haien eskaerak erantzun dituela. Beste alderdiak aurka daudenez haien botoa beharrezkoa da erreformak aurrera egin dezan. Eta demografiari buruz, bereziki kezkagarria da Arabaren kasua. Azken hamarkadan 2010 eta 2021 urteren artean igarotako 11 urte horietan 6.176 gazte gutxiago jaio baitira. Nerea Gartzia. Eta Eusko Jaurlaritza bitartekari dela negoziazio mahaian eseriko dira gaur Bizkaiko Metalgintzako sindikatuak eta patronala. Bitartekaritza eskatu zuten hain zuzen Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek eta egun gutxira heldu da batzarra egiteko deialdia. Arratsaldeko 3 dute hitzordu hori. Ela sindikatua ere batuko zaien, naiz eta bitartekaritza ez duten eskatu. Bizkaiko Metalgintzaren gatazkan Eusko Jaurlaritzako Lan eta Enplegu Sailari bitartekaritza eskatu zioten Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek. BMek bitartekaritza onartu zuen. Hala Jaurlaritzak, sindikatuak eta patronala astelehenerako deitu ditu Bizkaiko Metalgintzako gatazka bideratzeko. Eta gehiengo sindikalak positiboki baloratu du batzarra. Positibo ikusten dugu, ikusiko dugu hemendik aurrera kapazak gare patronalak egin duen korapioa desegiteko. Hemen jarrera aldaketa esaten parte hartuko duela mediazio horretan gero ikusiko dugu zein den emaitza, baina zentzu horretan behintzat pausu hori positibo bezala baloratzen dugu. Elak ere parte hartuko du, hala ere negoziazioak negoziazio mahai ofizialean egin behar direla deritza. Guk uste dugu negoziaketak mahai ofizialean eraman behar direla aurrera. Guk esan dugu baita ere, edozein anbitotan nun metaleko lan baldintza jorratuko diren, tratatuko diren gu egongo gara. Izan de, sindikatuek adierazi dutenez, patronalak negoziazioa blokeatzen jarraitu ezkero, mobilizazioen bidetik joko dute. Akordioa ez badagoela, jarraituko dugula mobilizazioetan eta grebetan. Daukaguna da, patronala mugitzeko era egokiena eta ia bakarra dela borroka eta mobilizazioak eta grebak. Patronalaren teilatuan dago pilota, hor jarraitzen du, ez du mugimendurik egin jarrera aldatzen ez baldin badu eta negoziazioaren alde argi eta garbi egiten ez baldin badu, noski mobilizazioekin jarraituko dugu. Urtebete baino gehiago luzatu da Bizkaiko Metalgintzako auzia eta jarrerak hurbilago zeudela zirudienean soka berri otingotu zen. Abenduaren 21 bilera beste data barik bukatu baitzen. Eta lan gatazkan konponbidea bilatzeko asmoz iritsi da Jaurlaritzaren bitartekaritza, baina ikusteke dago zein bide hartzen duen. Hain zuzen ere, auzi honen inguruan Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzaren ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumen sailburua aipatu du Euskadi Irratian gaur goizean. Bitartekaritza hori beharrezkoa dela, goraipatu egin du, eta korapioa era horretara askatzeko itxaropena du. Bai, eta beste kasu batzuetan ere esperientzia hortikan joan da, eta espero dut bitartekaritza horrek emango dituela fruituak eta lortuko dela halako hitzarmen kolektibo bat metalean ere. Nik uste dut une honetan Jaurlaritzaren parte hartzea hain zuzen ere
gatazka honetan dela bitartekaritza, beraz, ez zaigu tokatzen alde bateko alde egitea edo besteen alde egitea, baizik eta bitartekaritza hori. Eta konfiantza osoa daukat ondo egingo dela eta lortuko dela emaitza egoki. Osakidetza ere izpide. Osakidetzako lehen arretako langileak berriz ere greba deitzea aztertzen ari baitira. Lehen arreta arnaz berritzen plataformak eginiko bileran 160 langile elkartu dira eta gehiengoa lanuztearen alde agertu da. Barne inkesta baten arabera, hain zuzen langileen 197, hau da 4-3 erreta daudela agertzen du. Osakidetza egoeraren jakitun dagoela azaldu zuten eta solaskidetza bideak irekita dauden arren hitz politak erabaki bihurtzea nahi dutela. Hori lortzeko berriz ere mobilizazio dinamikarekin hasteko prest daude. Eta Donostia ospitalean etziko bilerak emango duenaren zain protesta egin dute gaur goizean berriro ere. 5 minutu izan dira gaur goizean berriro euritakoak zabalduta, elkarretaratze laburra egin dute Osakidetzako buruzagitzarekin dituzten desadostasunak direla eta Donostia ospitalean protestan ari diren erietxeko langileek. Ohi dutenez, txalo zaparrada batekin amaitu dute kontzentrazioa, ez dute adierazpenik egin nahi izan, ondoren hedabideentzat hala ere. Jakina da azken aldian bilera dutela, asteazkenean bilera dutela osasun sistemako buruekin eta bertan ikusiko da ea auziak konponbiderako zantzurik ote duen. Eta azpidiegiturei dagokionez, Espainiako gobernuak HTaren beste aldaketa bat onartu du eta 10 milioi euroko kostua izango du horrek. Legutio eta Estkoriatza arteko obrei eragingo dio aldaketak eta obrak hasi zirenetik iragarri duten 3. moldaketa izan da dagoeneko. Honen bidez, han eraikita dagoen tunelaren egonkortasuna hobetu nahi da. Milioiak eta milioiak urtero aurrekontuetan HTaren obretan bideratzen diren kopuruak. 16 urte igaro dira obrak hasi zituztenetik eta abiadura handiko trenean erakundek ezarritako dirua handituz joan da. Dagoeneko azpiegitura horren gastua 5.000 milioi euro ingurukoa da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Hala ere oraindik geltoki eta zati batzuk egiteko daude eta gastuak areagotzen joango dira. Azken berritza dugu Espainiako gobernuak 10 milioi euroko kostua izango duen abiadura handiko trenaren aldaketa bat onartu duela. Gobernuko Isabel Rodríguez bozeramaileak adierazi du ministroen kontseiluak obrako kontratuaren moldaketa bat onartu duela, 10,2 milioi euro kostako dena. Azpimarratu du inbertsio horren helburua dela Espainiarentzat eta bereziki Euskal Autonomia Erkidegoarentzat horren garrantzitsua den azpiegitura horren jarraipena. Aldaketa Legutio eta Eskoriatza artean izango da. Legutiano aldi baterako enpresa elkartari esleitutako tartari eragingo dio hain justu. Lanekin hasi zirenetik aurkeztu duten 3. aldaketa honakoa. Denon begietan ikusi dugu urtetik urtera abiadura handiko trenaren lanak atzeratzen ari direla, eta kasu honetan atzerapenen ondorioz iritsi aldaketa berria bereziki. Hori ala tarte horretan eraikitako tunela sendotzera behartuak ikusi dira, egonkortasuna hobetu eta ingurunean izan daitezken aldaketetatik babesteko. Besteak beste 500 metro neurtzen duen tunel zati baten estalkea hobetuko dute, hobeto mantentzeko xedearekin. Gai ez aldatuta eta martxoak 3ko memorialaren eraketaren harira, erakundek atzera bota dute ostiralean jarritako 72 orduko epea. Biktimen eta memorialisten elkartei dokumentazioa aztertzeko eta martxoak 3ko memoriala zuzenduko duen fundazioari argi berdea emateko epea jarri zuten ostiralean, Eusko Jaurlaritzak Gasteizeko udalak eta Aldundiak dena den 72 ordu baino gutxiago eman zizkieten, baina azkenean esan bezala epe hori kendu egin dute. Guk eskatzen duguna da dokumentuen gainean lan egitea, hori baita azken batean egingarria izango dena. Eta gaur egun erarte oraindik ez ditugu jaso idatziz modu ofizial batean fundazio hori sortuko duten dokumentua. Egin behar dena benetan da bermatzea zelan parte hartuko duten biktimak, zelan parte hartuko duten zentro honetan bai memoriagarak, bai martxoaren 3ko elkarteak,
eta elkarlanketa horretarako bermeak sortzea, ez? Zerbait larria bezala ikuste duguna, ez? Ez izatea oraindik dokumentuaren bat lan egiteko, horren gainean guk ere aportazioak egin ahal izateko, eta baita ere, biktimek eta Memoria Gara elkarteak proiektua eta zentroa zelakoak izango diren parte hartzeko berme hori. Gaur egun oraindik existitzen ez dena. Eta atzokoan, Zama Doinuz arindu jaialdiaren 8. edizioa eginda. Etxarri aranatzen hain zuzen ere. Mikel Mundinano, zato da Zama Doinuz arinduko antolakundeko kidetako bat, bateren bestalboan daukago. Kaixo, Mikel? Kaixo, bai. Zer moduz joan da, nolako giroa egon zen atzokoan? Ondo, ez? Nik uste dut 8. urtez berriz ere lortu dugula Zama arintzea, eta urtengo kartelak ere bai nik uste dut hori iragarri zezakela, ez? Urrenez urren igo ziren eszenatokira Kalakan, Lorelei, Nogen, Olaia Inziarte, Kerobia, Inigo, Tatxers eta Jon Maia, eta nolabait ere euskal preso izali eta deportatuen eskubideen aldeko elkartasun holtzara, haien doinuekin Zama arintzera igo zirenak, ez? Sentimentu askoko eguna izan duzan, doinuz, malkoz, pozez, tristuraz, elkartasunaz, maitasunaz, arindu genuen, azken batean gehiegi luzatzen ari den urtetako sufrimendu hori, ez. Jendez beteta, 8. edizio hau ere. Ez dakit kartzelatik irten direnen presoak ere gerturatzen hasiote diren jaialdira? Bai, egia esan guk azkeneko urtetan esan genezake, herrian hasiera orain dela urte batzuk 7 preso zeuden, gaur egun 4 daude, preso hoi guzti horiek, beste edozein ikusle bezala, bai bertan egoteko aukera zuten, eta batean bat bertan ikusteko aukera izan genuen, eta denen artean ikuste dute arratsalde polit bat pasatu genuela. Espetxo politikak sortutako Zama hori arintzeko moduko jaialdi hori ere bada, baina baita ere musika nolabait kartzelara helarazteko modu bat ere, ez? Ez dakit, azken urtetan ez da gauza erreza izan, gaur egun errazagoa dela esango zenuke? Errezagoa da, hasteko momentu honetan euskal presoen gehiengo bat Euskal Herriko espetxetan dagoelako, ez? Eta horrek errazten du nolabait ere Euskal Herriarekiko, Euskal musikarekiko, horrekiko lotura bat, ez, dudarik gabe, ez? Eta alde horretatik nik uste dut nabaria dela, hori ez, espetxe barrutara ere bai, barroten tartetik ere bai sartzen direla elkartasun doinuak eta sartzen direla Euskal musikagintzan momentu honetan dauden abesti horiek, badutela bere lekua, barroten beste aldean ere bai ez. Momentu berezian etorri da aurtengo edizioa ere, dispertsioaren bukaeran, atarian omen gaudelako, baina horrek ez dugu esan nahi, bestalde, gastuak bukatu direnik eta ez da ere lana bukatu denik, ez da, Mikel? Esaten ari gara, ez, urrunketaren etaparen amaieraren atarian gaudela nolabait esateko, ez, eta momentu honetan, okerrez banago, 13 bat preso gelditzen direla Euskal Herriratzeko, horrek esan nahi duena da, hori ez, urrunketaren etapa horrekin amaitzen ari garela, baina zuk diozun bezala, oraindikan salbuespena ere araua da Euskal presoei aplikatzen zaiena, araua da, eta nik uste dut oraindikan hor badagoela zeregina, salbuespen neurri horiek indargabetzeko, eta hortaz badagoela oraindikan Zama non arindu, ez. Mezu horrekin, geldituko gara beraz. Mikel, eskerrik asko bestuen gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Horrengora arte. Eta nazioartera begira jarri bargara gaurkoan ere, Peruko gobernuak larrialdi egoera luzatu baitu igande honetatik aurrera 30 egunez, Lima, Cuzco eta Puno eskualdeetan eta beste 4 probintzia eta barruti batean ere. Orain arte 50 hildako utzi dituzten protesta sozialak kontrolatzeko asmotan. Indarkeria zurrunbiloa abenduaren hasieran hasi zen, Pedro Castillo presidente ohia kargua ustera behartu zutenean eta matxinadagatik atxilotu zutenean. Kongresua desegiten eta dekretuz gobernatzen saiatu ondoren, 3. epaiketa politiko bat saiesteko helburuarekin. Dina Boluarte presidente ordeak kargua oinordetzan hartu zuen, baina ez zuen usaroan ospea galdu poliziak Castilloren aldekoen aurka piztutako indarkeria hilgarriaren ondorioz, eta horrek haserrea areagotu zuen, eta protesta eta blokeo berriak eragin zituzten. Veronika Satrustegui nazioarteko kazetariak emango dizkigu xehetasun guztiak. Boluarte Peruko presidenteak pizkarrean
Gaur 8 izan zen egunik bortitzena. Juliakan, Puno eskualdean, 18 manifestari erail zituzten, mapan kokatzeko Boliviarekin egiten du muga. Egun horretan, 9.000 lagun atera ziren kalera Dina Boluarteren kargugabetzea eskatzeko eta ordura arte ikusitako eta pairatutako indarkeria salatzeko. Lehen ministro den Alberto Otarolaren arabera, horietatik 2.000 aeroportura indarrez sartzeko ahaleginak egin zituzten eta polizia eta indar armatuek euren kontra egin zuten. Agintariek etxeratzeko agindua eman dute Puno hirian. Puno Juliakatik 61 kilometrora dago eta eskualdeko hiriburua da. Gobernuak honekin nolabaiteko erronka botadie manifestariei, ez die Limara manifestatzera joaten utzi nahi. Fiskaltzaren arabera 18 manifestariak su arma jaurtigaien ondorioz hil ziren. Hurrengo eguneko eguerdian, hiriko plaza nagusian, hilkutxak jarri zituzten erailen omenez, ez gara terroristak, Juliakarra gara zioten. Oihu honek Peruko iragana ekartzen digu gogora. Gaur ikusten dugun argazkia Limako eliteak indartu den irudi bat, baita. Limako elitea Andeetako eta Amazoniako komunitateen gainean eraiki da azken hauen beharrak gutxietsita eta entzungor egin da. Mobilizazioek ez dute etenik eta elkartasuna adierazteko hainbat eskualdetan elkarretaratzeak deitu dira eta baita Liman ere, gobernuaren nahien kontra bada ere. Hala ere, gobernuak igandetik 30 eguneko larrialdi egoera dekretatu du Liman, Cuzcon eta Puno. Larrialdi egoera hori indarrean hilabete batez Perun eta bien bitartean Dina Boluarte botereari eusten dio eta barne etxaia eraikitzen saiatzen ari da errepresio guzti hori justifikatzeko. Veronika Satrustegi. Fiskaltzak Boluarte presidentea eta hainbat goi arduradun ikertuko ditu genozidioagatik. Patricia Benavides fiskalak adierazi du heriotza bakar bat ere ez dela geratuko zigorrik gabe. Gainera arduradunak epaitzeko ardurak individualizatu nahi dituzte, hau da, banan aztertu nahi dituzte jasotakoagatik zigorrak ezartzeko. Hamaika telebistan azaldu genuen bezala, abenduaren 7an hasi ziren protestak. Krisi politikoak eraginda, Dina Boluarte izendatu zuten presidente eta hasieran bere kargugabetzea eskatzeko eta hauteskundeak deitzeko manifestazioak antolatu ziren Peruko hainbat hiritan. 59 hildako eta 100 zaurituren ostean gobernuari kargua uzteko eskatzen zaio eta noski gertatutakoa zigor dadin nahi dute. Momentuz, 2 ministrok kargua utzi dute eta euren dimisio mezuetan hauteskunden aurreratzea eskatzen dute, hau da, 2023an ospa daitezen eskatzen dute, herritarrek hasieratik eskatu bezala. Honek guztiak topo egin du gainera hautsak harrotu dituen berri batekin. La República berri paperak jakinarazi duenez, protesten ugaritzearekin Peruko Polizia Nazionalak gobernuaren onespenarekin 2 kontratu sinatu zituen. Ia 32.000 kartutxo eta granada negar eragilez hornitu ziren. Esan liteke, protesta egitera ateratzen zirenak etxaitzat hartu zituztela hasieratik. Ostiralean, giza eskubideen batzorde interamerikarra eta kongresuko zuzendaritza maila bildu ziren jasotakoak aztertzeko eta giza eskubideak erdigunean paratzeko. Eskerrik asko Veronika Satrustegi, adi jarraituko dugu zer gertatzen den egunotan Perun. Eta Alemaniara begira ere jarri behar gara, asteazkenean hasi zutelako gogoratu Alemanian operazio erraldoi bat luzeratz herriska hutsarazteko ikatzmehatze bat zabaltzeko helburuarekin. Ehunka polizia aritu dira horretan, baina asteburuan oraindik ere milaka manifestari ekologistari aurre egin behar izan diete. Herriskan gotortuta zeuden ekintzaileei guztiak kanporatu dituztela esan du poliziak, baina tunel batean eskutatu direnek eusten diotela gaineratu dute. Borrokek irudi ikusgarriak utzi dituzte, besteak beste poliziak lokatzetan harrapatuta geratu direnekoak.
Gurera itzulita ikurrin bat eta Nafarroako bandera bat sadarreko armaietatik kenarazi izana ikertuko du Osasunak. Ostiralean, partida hasi aurretik estadioko segurtasun indarrek ikurrin bat, Nafarroako bandera bat eta Gazte Koordinakunde Sozialistaren pankarta bat kendu zizkieten zale batzuei, beste ikur batzuen artean. Txistuak eta protestak eragin zituen gertatutakoak, bai segurtasun indarren kontra, baita klubeko zuzendaritzaren aurka ere. Gaur, ohar baten bitartez, Osasunak gertatutakoa gaitzetsi du eta jakinarazi du ikerketa bat zabalduko duela, erantzuleak tapatzeko eta opatzeko eta beharrezkoak diren neurriak hartzeko ere. Gaiz aldatuta, kiroletan Segama Aizkorrik badu data, hainbatek munduko mendi maratoirik emblematikotzat dutena 22. edizioa duelako dagoeneko, maiatzaren 14an bilduko dira 100 zale eta korrikalari ere. Oien daukagu Aizkorri eta behan daukagu Segama, hemen gabiltza bertakuak aldamudun nimbi eta danba, da kanpokoari santa sekula ez ziu eiten demanda. Kulturari atea irekita 35 urte dira Maurizia Aldaiturriaga musikari mitikoa hil zela eta pandero jotzaile eta abeslari mitikoa omentzeko grina aire dokumentalarekin hasi nahi du Gentzane Martinez de Osaba zuzendari eta gidoilariak. Istorioak 14 gazte aurkezten ditu, herri musikan adituak diren 3 pertsonaren laguntzaz, hainbat leku eta kulturatako gazte horiek arrateako kantu tradizional bat birsortu beharko dute Mauriziaren figura eta bizipenetan oinarrituta 10 egunean. Aurrerapen batekin utziko zaituztegu eta laizter izango gara bueltan eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan, Rebeka Ubera Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea izango dugu. Orain arte. Aupa Maurizia! Maurizia izan zen, pentseizu ez, gerra osteko errepresio sozial, kultural eta ekonomiko hortan, izan zen emakume euskalduna, emakumea euskalduna, eta herri mundutik zetorren andra bat, ez? Eta gainera taula gainean jartzen zana, ziurrenik gizonen plaza hartan, ez? Referente bat guretzat, gaur egun, ez? Ni Maurizia Aldaiturriaga naz, Seberion jaioa, egien jaioa. Nire eta 904 jaioa, urrien, 22 jaioa. Jagur Seberio herria, jagur lagunari, agur Osabaitziko da primo primari, agur Abade jauna, ta nebarra bari, agur Aite eta Jama, agur guzti hori, agur Aite eta Jama, agur guzti hori. Aupa Maurizia!
Jauzi digitalari esker, telebista guztietan ikus daiteke aurrerantzean Hamaika telebista. Edozein etxetatik, Hamaika, zuzenean zein nahieran ikusteko aukera ematen digun aplikazioa aurkeztu baitu Hamaikak. Aplikazio hau instalatzeko Google Play plataforman Hamaika bilatu, klikatu, deskargatu eta abian jartzea besterik ez duzue. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, Hamaika egin. Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Rebeka Ubera, Euskal Herria Bilduren legebiltzarkidea, kaixo gordion ongi etorri. Zer moduz, hotza ez da, heldu da, azkenean. Ordua zan dagoa iristeko, eta iritsi da. Pizkatxo bat irauten duen. Ez egu gustatzen, baina beharrezkoa da, dagoa izatea. Bero gailua pizteko arazoak izango dira batzuen artean behintzat, eta energiaren alorrean berriztagarrien kontura ere gaur entzun dugu Arantxa Tapia, Eusko Jaurlaritzaren ingurumen sailburua defendatuz, proiektu publiko pribatuak. Entzuzen berak zioen helburua dela biztanlentzat eta baita ere enpresentzat onura bilatzea. Zer deritzuzu? Onura herritarrentzat bilatu behar da, eta ez enpresentzat edo eta ez administrazio publikoarentzat. Eta zentzu horretan asko dago egiteko, ikusi dugu, ez? Beraiek bai Madrilen, bai Kongresuan eta bai Senatuan ze eredu defendatu duten. Eta, bueno, Euskal Herria Bildu lanean ari da, bai legebiltzarrean, beste eredu bat bultzatu nahian, baita herrietan ere komunitateak sortuz, eta hor bilatu behar duguna da, herritarrak pobrezia energetikoan ez erortzea, pobrezia energetikotik ateratzea, izugarrizko interdependentzia daukagu kanpotik etortzen zaigulako, energia sortzeko eta behar ditugun lehengaiak, eta zentzu horretan lan handia daukagu egiteko Euskal Herrian, eta Euskal Herri burujabe bat, eta estatu izateko helburu horretan, nahiz eta jakin beti inoiz ez garela izango uneko unean independenteak, bai energetikoki edo beste alor batzuetan, baina bai bultzatu eta sustatu behar ditugu beste energia eredu bat, ingurumenarekiko jasangarriagoa, gure inguruak ere kontutan eta aintzat hartuko dituena, eta gero herritarrak, nolabait, herritarrak dituzten premiei erantzungo diena, eta gero zentzu horretan epe motzera ere hainbat lanketa egin izan ditugu, momentu honetan egoera zaurgarrian dauden herritarrei erantzun bat emateko, ez? Sailburuak egozten zion, Euskal Herria Bilduri, esaterako Iberdrolaren aurkako, multinazionalen aurkako jarrera hori izatea, baina era berean, Statkraft enpresa norbegiarra ere multinazionala zela azpimarratzen zuen sailburuak, ezberdintasunik aldago? Guk horre ezberdintasun bat ikusi dugu, ez? Batzuek beraien irabazietan jartzen dute indarra, fokoa eta lehentasuna, eta beste batzuek ate bat irekitzen dute komunitateari onura horiek bueltatzeko, komunitatearekin lan egiteko, eta zentzu horretan guretzat hori bada jauzi bat. Eta iruditzen zaigu, ateak ireki behar zaizkiola, herrian, tokian tokiko, eta hor nolabait ondo aztertu behar dela. Horrek ez du esan nahi eguneko unean beste enpresa horrekin ados egongo garenik, baina bai pentsatzen dugu proiektuak aukeratzerako orduan eta proiektuak esartzerako orduan, herritarrekin adostu behar direla
ze tokitan jarriko diren, nola jarriko diren, eta bar, eta zalantzari gabe guretzat onura sozial hori da lehentasuna eta fokoa jarri beharrekoa. Osakidetzari buruz, lehen arretako langileak berriz ere grebara deitzeko, grebara deitzea aztertzen ari dira, barne inkesta bat egin dute baita ere, eta datuak nahiko esanguratsuak dira, 4 langiletatik 3 erreta daudela argitara eman du barne inkesta horrek, zeri egosten diozu gertatzen ari den guztia? Utzikeria. Begira, ari gara lehen arretarekin 2016-tik, gogoratu 2018an jada ere lehen arretakoak mobilizatu zirela, grebak egin zituztela, egoera jasanezina da. Hitz politak entzuten dira osasun sailburuaren aldetik, baina gero realitatea ez dute aitortzen, gaur bertan Sagardui andereak adierazpen batzuk egin ditu beste komunikabideetan, eta esaten du ez dagoela murrizketarik, murrizketak ez dituzte egin, baina ez dutena egin da urteetan berdin mentzionatu eta gizarteak dituen premiei erantzuteko osasun sistema indartu, mantendu eta garaiei egokitu, ez? Eta ikusten ari gara, azkenean, lehen arreta, 2. edo 3. azkenengo plano batetan geratu da, beti fokoa ospitaletan jarri dute, eta horrek ekartzen duena da, azkenean, herritarrek, sarbidea osakidetzara lehen arreta da, sarbidea gero eta zailagoa da, konsultak lortzea gero eta zailtasun handiagoa eta denbora gehiago itxaron behar da, eta gero hori kate bat da, lehen arreta gaizki baldin badago, gero gainera etenik gabeko arreta guneak ere erdi itxita, ordutegiak murriztuta, ospitaletara, jendea ospitaletara, eta gero larrialdiak ditugu gainkargarekin, kolapsatuak, eta horrek guztiak ekartzen duena da azkenean, kronikoei jarraipena egitea gero eta kaiskarragoa da jarraipena, konsultak ere atzeratzen dira, diagnostikoak atzeratzen dira, orduan biztanleriaren osasuna okertzen da. Eta gero ja, ospitaletara iristen direnean herritarrak, egoerak okerragoak dira, eta gero hortik ere, orain askotan mediotan ikusi dugu, heriotza tasak igo egin direla, eta askotan ez, pandemiari osten zaio, baina hemen pandemiatik haratago, benetako pandemia duguna da osakidetzaren egoera. Eta behar duguna da lehen arreta indartzu bat. Zer gertatzen da? Lehen arretan ez dago negozioa. Lehen arreta dira politika merkeak, baina eraginkorrenak. Eta negozioa dago ospitaletan. Eta horregatik, badirudi gobernuari zaiola lehen arretan inbertitzea interesatzen, ez? Askotan goraipatzen du Urkulluk eta Sagardui berak, herritar bakoitzeko bataz beste inbertitzen dugu 2.000 euro inguru. Hori inbertitzen baldin badute, baina gero herritarrak behar duenean ez baldin badauka sarbidea konsulta, oso kudeatzaile txarrak dira, edo beste helburu batekin ari dira kudeaketa, inbertsioaren kudeaketa hori egiten, ez? Eta gero, egoera guztionek ekartzen duena da, lehen arretak bere funtzioa behar bezala ez egitea. Zeren momentu honetan, azkenean, urgentzia arreta bat bilakatu da lehen arretarena, eta lehen arreta zentratu beharko litzateke osasunaren sustapenean, prebentzioan, herriko zerbitzu sozialekin, kirol zerbitzuekin, eragileekin lantzen, benetan, osasun sustapen hori lantzeko, azkenean helburua da, jendea ez gaixotzea, eta ahalik eta herritar gutxien iristea ospitaletara, ez? Beraz, hor norabide aldaketa bat behar dugu. Eta momentu honetan, norabide aldaketa hori ezin dugu egin, lehen arretan kontratuak, azkenean, mediku batez ere ez, gazteak edo ezain gazteak, ari direlako alde batetik bestera. Beraien kupoa azkenean mediku bakoitzak ditu paziente kopuru bat, ez? Beraienak, bestarenak, gero ordezkapenak ez dira betetzen. Orduan hor, behar dugu kontratu aldaketa bat, kontratu erakargarriak, egonkorrak,
denboran luzeak izango direnak, azkenean medikuak ere, lehen arretakoak, beraien profesioan garatu ahal izateko, ikerketari eta formakuntzari loturikoak. Aukera aukitzeko benetan behar dan bezala lan egiteko, ez da inbeste soldata kontua baizik eta da baldintza kontuak. Eta gero behar dugu berdimentzionatzea plantilla, osakidetzakoa, ekipoan lan egitea, beraiek agendak kudeatzea, burokrazia kentzea, bestelako profil batzuk sortzea, orduan hor buelta bat eman behar zaio. Bai, esaten digute orain fisioterapeutak sartuko dituztela, beste profil batzuk sartuko dituztela, baina dira oso, ez dakit nola esan, oso puntualak toki zehatzetan, eta ez dago benetako apostu bat lehen arreta indartzeko, osakidetzako plantilla berdimentzionatzeko. Begira, ikusten dugu zer gertatzen den. Lehen adibidez, edo oporretan, edo momentu zehatz batzuetan, salbuespenez, edo ordutegiak murrizten ziren, edo ambulategiren bat izten zen, baina orain oso ohikoa bilakatu da, gainera denboran luzatzen da, eta osasun sistema, gero eta urrutiago dago herritarrengatik. Eta behar dugu osasun sistema bat hurbila, txertatua, herrietan, auzoetan, beraz, normala, mobilizatzea, eta mobilizatu beharko gara kasu egiten ez duten bitartean. Eta orain segurazki berriro maigainean propaganda eta publizitate hitz politekin etorreko dira bai, azterketa bat egingo dugu, bilduko gara, baina gero hor geratzen da. Eta behar dituguna da neurriak eta premiaz behar ditugu. Eta zergatik uste duzu ez direla hartzen? Hain proposamen argiak mahai gainean badira eta osakidetzako langileek ere ez, mahai gainean jartzen badituzte behin eta berriro greben bitartez, protesten bitartez. Galdera ona, zer begira, pandemian zehar ere gogoan dut, pandemiak ez azkenean dana azaleratu duelako, eta esan duzu momenturik gogorrenetan, eta hori osasun sailarekin bildu ginean, orainik ere ukatzen ziguten profesional gehiagoren beharra zegoenik. Ukatzen ziguten, beraz. Egoera neurriak esartzeko lehenengo onartu behar duzu, aitortu behar duzu zein den egoera, eta nire ustez hasteko hor dago lehenengo gakoa. Ez dute aitortzen, ez dute onartzen. Eta gero bestetik, bereien eredua ikusten dugunez beste bat da, publiko-pribatua, eta noski, publikoa ez baduzu indartzen, zalantzari gabe pribatuari zara indartzen. Eta momentu honetan ere ikusten ari gara, inoiz baino gehiago, beraien eredua gehiago da lehen arreta baino, zentralizazioa eta ospitale handien eredua. Eta ospitale eta zentralizazioaren ereduak zekartzen du, azkenean gero masifikatzea, pilaketak, itxaronaldiak luzatzeak, eta hortik deribazioak, privatizazioak, eta abar. Azalpen bakarra bilatzen dioguna hori da, baina egia esan, beraiei galdetu beharko zaie, zergaitik ez. Medikuen esklusibotasunaren eskaria ere dago mahai gainean, azken asteotan. Hori izan daiteke irtenbideetako baten zuzen ere arlo pribatuko lanarekin bideragarria ez izatea? Irten da mahai gainean dagoen gai bat, aspalditik datorrena, 2016an Bilduk ere legebiltzarrera eraman zuen kontu bat da, eta orain ere itxarote zerrenden proposamen bat egin genuen Gabonetan, eta bertan plantatzen genuena zen atzaldeko txanda arruntak ezartzea, zerain ere publikoan ere atzaldeko hainbat kasuetan edo zirurgietan edo badira hainbat kasuetan autokontzertazioak egiten direla edo eta zerbitzu buru batzuk beraien itxarote zerrendak dituztenean edo eta beraien pazienteak beraien kontsulta pribatura bideratzen dituztenak. Gure ustez ez da neurri horrek ez du irtenbidea emango, ze gaia konplexua da eta gai asko daude, baina kontutan hartzekoa, aztertzekoa eta mahai gainean jartzekoa. Baina hemen zalantzari gabe neurri askoren batuketa da, konplexutasuna da, eta neurri horiek bideratzen hasteko lehenik eta behin zalantzarik gabe gobernantza eredua aldatu behar da, gauzak egiteko modua aldatu behar da, eta zergatik dio.
urteak daramazkigulako goitik berako gobernantza eredu batetan, daukagu Osakidetzako mahai sektoriala, hor suposatzen da, neurri guzti horiek adostu behar direla, baina ez dago negoziaziorik, informazio mahai bat bilakatu da, esietako zuzendaritzekin ere, suposatzen denean, beraiek jarritako jendea dela, ez dago gobernantza partekaturik, erabakiak goiti bera unilateralki etortzen dira, edo zerbitzu buruak, ez? Beraiekin ere ez dago inolako adostasuna. Beraz, hasteko gobernantza eredua aldatu behar da. Eta gero, neurriak esartzerakoan, hau, maila desberdinetako neurri askoren batuketa izan beharko da, plantillaren behin-behinekotasunari serioski heldu beharko zaio, Osakidetzako plantilla berdimentzionatu beharko da, belaunaldi aldaketari heldu beharko zaio, kontratazio eredua aldatu behar da, lehen arretan, lehen aipatu ditugun hainbat elementu kontutan hartu beharko dira, ospitaletan ere oso espezializazio handiko gaixotasunekin, patologiekin ere, ikusi beharko da, gure herri mailako estrategia zein izan behar da, non kokatzen ditugun, orduan gauza askoren batuketa da. Gezaldatuko dugu eta azken egunotako gaia ere izan delako, de Miguel auzia, nola baloratzen duzue Aiotaren erantzuna, izan ere orain arte ez, ordezkari desberdinek hitz egin dutelako gaiaren inguruan, azken abingen zupiria izan dela, nola baloratzen duzue emandako erantzun hori, neurrezkoa izan da? Niretzako ez da behar besteko erantzunik, ez dute behar besteko erantzunik eman. Nik esango nuke arropuskeriaz jokatzen jarraitu dutela, entzungor. Ez dute ikusi nahi. Eta zeren hainbat adierazpen egin dituzten hainbat deklarazio ez direlako ulertzen, esaterako bingen superiarena. Orduan badirudi ez dakit oraindik ezin izan duten digeritu, edo zer, eta ez dator bat, orain dela gutxi ez, egin dute azterketa bat beraien alderdi mailakoa, eta ez, nolabait hor, azterketa horretan esaten zen, gehiago entzun behar dutela, eta hori guztia, baina badirudi ez dutela errekonozitu nahi. Guretzate sententzia mugarri importantea izan da, urte asko pasatu direlako salaketa jarri zenetik, eta batez ere salaketa maigainean jarri zuenaren abokatuaren paperean jarrita, iruditzen zait oso urte gogorra pasa izango zituela, zeren badakigu horrelako salaketa bat maigainean jartzen duenean, herri honetako erregimenaren zutabea den eta alderdia denak nola jokatzen duen, beraz, zoriondu nahiko nuke salaketa hori eta salaketa jartzera ausartu den abokatu hori, zoriondu guzti hau aurrera ateratzeko lan egin dutenei. Zeren gogoan dut, legebiltzarkidea izan zen Igor López de Munain, lehenengo legegintzaldean, EH Bildu egon zenean parlamentuan, hainbat ustelkeria kasu maigaineratzen ibili zen, lanean ibili zen, eta gero badakit lehenengo eskutik gainera zer gertatu zitzaion parlamentu lana utzi zuenean, eta hasi zenean esparru pribatuan lana bilatzen. Eta enpresetara joaten zenean, nola esaten zioten, ezin zutela kontratatu eta arrazoiak ere ematen zizkieten. Beraz, oso agerikoa da, eta batzu gainera larrutiko ordaindu dute, zer gertatzen den herri honetan, hainbat kasu salatzen direnean edo ustelkeriaren aurka borrokatzen denean. Beraz, eta ikusi da, orain arte ikusi dugu legebiltzarrean ustelkeriaren aurkako bulegoa sortzeko proposamena eraman izan dugunean, beti oso itxita egon izan dira, ez dute nahi izan mekanismoak jartzea horri aurre egiteko, horrelako kasurik ez emateko, eta gero ustelkeria salatzen duten herritarrak ere babesteko, eta hori onartezina da. Hori onartezina da. Eta horrek erakusten du ere politika egiteko modua batzuena zein da. Eta hori errotik aldatu behar da, eta iruditzen zait, herri honetan lan asko dagoela egiteko. Ze badirudi, mundu guztiak dakiela dagoen lagunen arteko sare klientelar hori eta nola jokatzen duten,
Baina gero, badakigu ondo ere, hori salatzen denean, frogak bilatzeko zailtasun dauden. Neri tokatu zitzaidan, pertsonalki, Batzar Nagusietan egon nintzenean Gipuzkoan, Bravo auzia, Bidegi auzia, bertan ibili ginen salatzen, hainbat lanketa egiten, Osakidetzako opeetan ere, eta badakigu zein zaila dan, salatzeaz gain, gero frogak bilatzea, ikertzea, aztertzea, orduan, errekursoak behar ditugu horretarako, bulego indartzu bat behar dugu, eta behingoz horrelako politikarekin, hor politika bat dagoelako atzean, eta horregaitik, hortik dator, EAJ-aren, ez dakit nola esan, beraien balorazioak eta egin dituzten onartezinak eta ulertu ezin diren adierazpen horiek hortik datozela izan daiteke, politika eredu horrekin bingoz amaitu beharra dugu. Eta orain ikusiko da benetan, batzuek nahiz eta Urkulluk esan duen autokritika triste dagoela, orain eukiko du aukera legebiltzarrean ustelkeriari aurre egiteko bulego bat aurrera ateratzeko. Orain ikusiko dugu benetan hitzetatik ekintzetara pasatzen diren eta hemen tinkotasuna behar dugu guzti honi aurre egiteko. Uste duzue honek ondorio politikoak ekarriko dizkiola EAJ-ari? Ez dakit zer esan. Esan dizudan bezala ez da kasu bakarra, egia da tramarik handiena esanguratzuena izan dela. Ikusi zenbat urte 2009-tik, ahozko epaiketa 2018an hasi zen, ez baldin banago oker, begira zenbat auzi esan dizkizudan, eta ikusi zer gertatu den urteetan herri honetan, beraz hori herritarrak esango dute, zein politika eredurekin, eredu nahi duten herri honetarako, ea betiko ustelkeria estaltzen duen, ustelkeriaren aurka egiten ez duen eredu horrekin jarraitu behar dugun, edo benetan ustelkeriari aurre egingo duen, horretarako errekurtso guztiak jarriko duen ereduari, eredu horretan defenditzen duen beste politika bat behar duen. Hemen gardentasun osoa behar dugu, eta zoritxarrez ikusten dugu gardentasun hori asko dagoela gardentasuna aurrera ateratzeko. Azken egunotan ere, zer esana eman dute sedizio delituaren erreformak, Puigdemonten sedizio delitu horren indargabetzearekin, eta baita ere Auzitegi Konstituzionalaren azken berrikuntza. Ez da, Konde Pumpido ezaguna buru izango duen Auzitegi Konstituzional hori, eta bere hitzak ere gogoan ekarriko ditu. Autodeterminazio eskubidea eta independentzia guztiz debekatuta daudela, behin eta berriro errepikatuta. Nola ikusten duzu hemendik aurrerakoa? Adierazpen horiek argi erakusten dute zein dan botere judizialaren rola eta betetzera datorren papera, ez? Dirudi horre egon zen magistratu bat, bestelako adierazpen batzuk egin zituena, erabakitze eskubidea, autodeterminazioa aztertu beharrekoa zela eta konplexua zela, baina Pompiduk berehala erantzun zion. Eta ikusten dugu zein den Estatu Espainiarreko demokrazia eredua, eta ikusten da hor demokrazian sakondu beharrean, beti kontrako norabide horretan, estatuan dagoen status quo hori mantentzen saiatzen direla. Eta sedizio delituari dagokionean, hemen garbi ikusten da eztabaida desbideratu nahi dela. Hau ez da eztabaida juridiko bat. Hau demokrazia kontua da. Hau da, pertsona batzuek zigortuak izan dira herritarrei galdetzagatik. Hau da, demokrazia praktikatzeagatik. Eta hori ezin da delitu izan. Orduan, guk ez diogu zentzurik ikusten hau saiatzea esparru juridikotik honi konponbidea bilatzeko egin duten ahalegin hori. Hor ikusten da azkenean estatua egiten ari dena dela bere dituen bitarteko guztiak autodeterminazioari aurre egiteko, herritarrek erabakitzeko duten ahalmen horri aurre egiteko berak dituen rekurso guztiak jartzen ari dela mahai gainean. Eta pentsatzen dugu hori maila politikoan erabaki beharreko kontua dela. Esandako hemen muina da herritarrei galdetzea. Eta iruditzen zaigu hori oinarrizkoa dela demokrazia batetan, eta norantza horretan joan beharko ginatekela, eta maila politikoan hitz egin, adostu eta konpondu. Indarkeria mantxistak bestalde ere lerroburuetan jarraitzen du, emakumeen aurkako indarkeriak ez duetenik, eta honi aurre egiteko moduak aztertzen ari dira erakunde desberdinek. Zerkari du utz egiten?
Gauza asko, azkenean gaiak ez dira sinpleak, oso konplejoak dira, gero garbi dago ez, administraziotik, erakundetatik ere bultzatzen diren politiken eraginkortasuna ere, eraginkortasun horrek utz egiten duela, herritarrak, emakumeak ez daudela babestuak, eta horretarako dauden mekanismoak askotan ez beti berandu eta atzetik datozela, eta mekanismo horiek aurrea hartzeko izan beharko liratekela, eta nolabait indarkeria pairatzen duten emakume horiek salaketa jartzeko lasaitasuna izatea, babes bat izatea, eta ez momentu honetan dagoen ziurgabetasun kontestu hori horretan bizitzea, ez? Hor, iruditzen zait, asko dugula egiteko, baita formakuntzan, heziketan, gizarte ereduan, ze badirudi momentu askotan ez, atzera egiten ari garen bezala. Beraz, iruditzen zait hor ere tinkotasun handiagoekin, eta batez ere gauza praktikoak eta neurri zehatzak behar direla, eta benetan erakundeetatik askoz ere gehiago egin beharko litzatekela, bai segurtasun sailetik, bai emakundetik, berdintasun politiketatik, eta bar. Maiatzean etorriko dira hauteskundeak eta Euskal Herria Bilduren ekimenez lehendakaritzatik at egongo den iritzikerketa independenteen zentroa eratzea eskatu duzu, ez zergaitik? Ikusten dugulako momentu honetan lehendakaritzatik bideratzen dela, lehendakaritzako konfidantzazko pertsona batek kudeatzen duela, eta badakigu azterketak eta iritziak eta nola azkenean sukaldatuak izaten dira, eta azterketa horiek erabiltzen dira iritzia sortzeko, eta iritzi horrek azkenean iritzi guztiak bezala, edozein tokietan ematen diren bezala, bere eragina daukaz, ez dugu ahaztu behar, azterketa horiek hautagaiak baloratzen dituztela, proiektu estrategikoen inguruan iritziak botatzen dituztela, orduan, bai pentsatzen dugu hori, beste sukaldatu gabe eta inoren interes politikoen baitatik kanpo kokatu behar dela, eta hori independentea izan behar dela, ez hortik egin dugun lege proposamena. Azkenik ere beste kontu bat arlo politikoan, ez? Brasilen izandako estatu kolpe saiakera ere izan delako egunotan hizpide eta lerroburuetan aurrekariak ere egon badaude, Hego Amerikan bertan eta estatu batuetan ere. Uste duzu hauze demokraziaren higadura global baten pean dagoela? Hementxe bertan gertu ere ikusi dugu, estatu Espainiarren ere, gertatutakoa botere judizialak egindako maniobra, ez? Azkenean, demokrazia herritarrak ikusten dutenean, beraien egoera, gero eta egoera zaurgarriagoan, bai ekonomikoki, bai bizitza aurrera ateratzeko, beraien eskubideak kolokan, hor, populismoak eta eskuin muturrak beti eskua sartzen dute. Horregaitik, importantzia handia eman behar diogu demokrazian sakontzeko mekanismoari eremu guztietan eta maila guztietan, ez maila gorenean bakarrik, auzoetatik hasita, herrietatik hasita, herritarrak entzunez, herritarrekin lan eginez, eta hor, gauza asko daude egiteko, bestela gero eta arrisku gehiago daukagu demokrazia igatzeko, herritarrek politikarekiko atxikimendua hori galtzen joateko, demokrazia sostengatzen duten sistemarekiko, urruntze hori eta arrakala hori hor dago, beraz horri aurre egiteko beste norabide horretan indatu behar dugu, eta horre ere beharrezkoa izango da herritarrak ikusteko politikari guztiak ez direla berdinak, azkenean funtzionario berdinak ez diren bezala, edo mediku guztiak berdinak ez diren bezala, ez? Hor, benetan lan serioa egin behar da politikatik, erakundeetatik eta administrazioatik, zintzotasunez herritarrei
herritarrekin. Gauza bat ezin denean, argi izanez, ezin da, eta honegatik, beraiekin lan eginez, beraiei entzunez, maila guztietan, eta pentsatzen dugu hor, asko dagoela egiteko. Rebeka Ubera, Euskal Herria Bilduren legebiltzarkidea, eskerrik asko, beste behin, Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko. Horrengora arte. Tarte bat hartuko dugu eta jarraian itzuriko gara, egunero bezala solasaldiari ekiteko. Gaurkoan gurekin izango ditugu Tania Arriaga eta Esti Linares, orain arte. Aiaraldean aurki dezakegu Ametsen Aristia. Arkoz de Kejana jatetzeak 25 urte bete zituela eta bere baso solidarioa sortzea erabaki zuen. Ametsen Aristia kanpoaldeko museo bat da, eta nazio mailako eta nazioarteko 25 artista ezagunek parte hartu dute. Bakoitzak aritz baten enborra margotu du, eta asmoa da urtero beste margolari batek margotu gabe dagoen beste enbor bat margotzea. Horrez gain, zuhaitz bakoitzak gobernuz kanpoko elkarte batekin lotura du. Besteak beste erakundeak lan humanitarioetan, ingurumenarekin loturikoetan eta gizartean ikusgarritasuna behar duten gaixotasunetan oinarritzen dira. Que el proyecto se basa en 3 pilares fundamentales, que serían el cultural, el solidario, no solo porque aparecen las asociaciones y fundaciones benéficas, sino porque también los artistas han pintado de una forma totalmente altruista, cosa pues que les honra, ¿no? Y luego el medioambiental, que se ha tenido muy en cuenta el no dañar los árboles, ya que se ha utilizado unas pinturas especiales con las que se iba remodelando cada 7 años el bosque de Oma y que no dañan el árbol. Artista bakoitzak bere erara margotu du Aristiaren enborra. Oso desberdinak diren irudiak aurkituko ditugu baso solidario honetan, eta gainera natura ingura errespetatzen dituzten margolanak dira hain zuzen ere. Zuhaitz honetan bi zati ditu, kulturaren arloa eta naturaren arloa tartekatu nahiaz. Nire parte izango zen, zuzena, vertikalak eta horizontalak egin ditu dela, eta gero beste bat izango zen zuhaitza bera eta zuhaitzaren forma jarraitzen dituen pintura. Gorantz eta lurrerantz. Eta ideia orokorra hori izan da. Beti naturarekiko errespetua azalduz. Marte elkartearekin lotura dauka, lotuta dago. Oso politari dudetzen zaitz, elkarte honek zaitasunak dituen umeekin lan egiten du lan, artistikoki, pinturak egiten dituzte, artelana. Hor gainean ikusten da globo terrakioa, eta globo hori desagertzen ari da, eta desegiten, hori errepresentatzen du mundu klasikoa, kultura klasikoa, filosofia, literatura, eta hezkuntza plangintza guztietan desagertzen ari da. Ezinbestekoa da aurretik erreserba egitea, basoa itzita dagoelako segurtasun gehiago izateko. Gainera bizita gidatuak badaude eta laster audiogida egongo da eskuragarri.
egunero bezala solasaldiarik ingo diogu gaurkoan ere horretarako gaurkoan gurekin ditugu Estirina ez, eguerdion? Eguerdion. Baita ere Tania Arriaga gorekin, kaixo. Bueno, gaur eta Blue Monday delako hau hasierari emateko, bueno, gai serio batekin hasiko dugu solasaldia, haurdunaldiaren etetaren gaineko azken berriei helduta ez, Espainiar estatuan aldaketa batzuk proposatu dituztelakoan, zuzen ere Gaztela eta Leongo gobernuak, buksekoa dena, azpimarratzekoa, eta baita ere Alfonso Fernández Mañueko PPko hori, juntako presidentearen arteko aldaketa batzuk, ez? Eta horietatik agian entzunenak izan dira ginekologoek zuzenean osasun mentalera bideratu nahi dituztela haurdunaldia eteteko asmoa duten emakumeak, eta bestalde ere fetuaren taupadak entzuaraziko dituztela haurdunaldia eten nahi duten emakume hauek. Bueno, ez dakite, zer esan gozen nukete? Bueno, nik igual azteko, ez da, eta hau badakite askotan ez da, telebistan ez dela esaten zen, eta egia da gure irudia beti epintzen dugu, eta irudia izan behar da gure oberena, ez da, gure iduririk oberena, baina egia da, klaro, horrelako gaiak jorratzeko eta gainera izaten baldin baduzu egun bat, ez da, asko ere zaurgarriago zaudela, pues bueno, beti bertaratzea kostatuko zait, ez da, eta gaia ondo tratatzea eta modu heldu batetatik eta ondo azaltzeak beti ere kostatuko zait. Baina bertatik pasatu izan dugunok eta horrelako prozedura bat bizi izan dugunok ja badakigu zein gogorra den horrelako prozedura bat. Ia gehienak, ez da, bertatik pasatu, ja, aldez aurretik berdin da badilin badeko zu, ez da, sostengua beste albokoa da, ez, da, zure gorputzarekin hartu bat, edo zu erabaki bat. Eta da, bereziki zu eta hor ni askotan, ez da, gertatu egin zitzaidanean izan zen, bueno, orain badakit zer suposatzen den horrelako gorputz bat izatea. Ez dut ipiniko, etiketa emakume edo emakume izatea, baina bai horrelako gorputz bat izatea, eta bereziki zein motatako prozedura bat eraman behar dut. Eta igual, ez da, eta lektura, ez da, feminista bat izatea aurretik ala, ez, horrek laguntzen dago, ez da, hainbat, kulpa kentzeko, hainbat, ez da, aurri iritzi kentzeko, baina beti ere oso prozedura zaila bat eta prozedura, sakoneko prozedura bereziki zure gorputzarekiko eta zure identitatearekiko. Non pentsatu behar dituzu hainbat gauza. Baldin, eta hori, irakurgai feminista bat badekozu zure gorputzarekin eta zure bizitzarekin. Baina, izan behar da eta esaten da, erabaki bat non kostatzen da pilo bat. Ez dut ez da pentsatzen ere, ez da, zer izango litzateke horrelako prozedura bat, boseko ez da, estrategia horik biniko barko lukete. Eta hori, askotan ez da, hitz egiten dugunean zer den indarkeri ostentrikoa, hori izango litzateke indarkeri zuzen bat guretzako eta gure gorputzarekiko eta gure indarkerik, gure ez da, gure identitatearekiko. Eta indarkeri oso zuzena eta zapaltzailea. Nik usteet, eta ikusi egin nuenean, ez da, edukia eta zer proposatzen zuten, nire lehenengo sentsazioa izan zen, mina nire gorputza, eta pentsatea, ni horrelako prozedura batetatik hori jaso izango banu, nola geratuko nintzateke orain. Eta hortatik uste dut, hau ezin dala normalizatu eta ezin dala, hau da Kastilla Leheneko arazo bat, ez da? Eta uste dut, arazo hau ikuspegi holistiko batetatik hartu behar dugula, olatu, ez da, ultraizkuindarra hau baita ere estatu batuetan gertatu egin dela, hainbat Latinoamerikako hainbat egoeretan, eta hainbat Europako hainbat egoeretan, eta ez dut ipineko Asia eta Afrika zen, eta beste egoera oso desberdintzu bat dagoelako, ez da? Baina olatu hori baldin badago, ez da? Eta mendebaldeko estatuetan non, ez da, diskurtsoa eta hainbat jarri jadanik, ez da, badirudi guztiz pasata zaudela, hau, mai gainean ipintzea eta dudatan ipintzea eta berba egitea, uste dut, hau benetan, eta mai honetan baita ere esan nuen, baina uste dut hau dezela astragna asko, non benetan egin behar duguna da, sostengu eta erreibindikazio oso sustraikoa eta ez ustea ezin da hau pasatu. Ezin dugu hau bestela poliki joango dira gauzak aldatzen. Eta niretzako jadanik, hau da, aldaketa oso garrantzitsu bat, eta bereziki oso indartsua eta mingarria, bereziki guretzako.
Bai, aurreko egunean, ere komentatzen genuen ultraeskuinaren gorakadarekin batera etortzen ari den edo dagoeneko hemen dagoen emakumeen aurkako oldarraldi hori ere, ez? Bertan ere kokatu dezakegu horrelakoak. Bueno, nik uste oldarraldi hori egon badago, baina baita ere gure egoera oso, ez dakit nola esan, inoiz ez gara ongi egon. Esan nahi dut, duela ez horren bestera arte, naiz horretuko ze urtea den, baita ere abortuaren legearen aldaketak izan zirela eta beste, esate baterako Nafarroa bertan, Nafarroan ezin zen aborturik egin. Esan nahi dut, baina hola bizi gara. Orain olatu berri hau sortu da, baina, lehengo garaia ere zen askoz, hobea. Orduan, bat nator estirekin esate duzunean, horri aurre egin behar zaiola, aldugun moduan, kalera irten, lehenengo eta behin Kastilla Leongo emakumeek beharko lukete izan, ez da, kalera irtetzen direnak, nire uste apalean, baina haiek hori egiteko indarrik ez badute, azken buruan, zapaldua daude, ikusi zenolako gobernua duten, elkartasuna adierazi beharko diegu inguruan gauden emakume eta lagunok, eta zera lotxagabekeri horri aurre egin, azkenean lotxagabekeria da. Planteatzeko modua ere bai lotxagarria da. Aurrekoan ez dakit ikusi zenuten Kastilla Leongo boxeko tipe joura, nola esaten zuen berak haurdunaldiei buruz askorik etzekiela. Orduan isildu zaitez, gizona? Orduan isildu zaitez, ez badakizu zergatik ibiliko zara zuk esaten zure inguruko emakumeek egin behar duten, edo emakumezkoen gorputza dutenen zer egin behar duten. Eta horren arira, iruditzen zait, benetan ikusten zaiela ze puntura arte jauntxoak diren. Azken buruan, jauntxoak dira. Eta jauntxoek zer egiten dute? Jauntxoek bere azpian izan nahi dituzte esklabuak. Eta esklabuak nor gara? Esklabuak gara, subordinatuok, emakumeok, edo zera identitate, beste motatako identitatea dituztenak, kanpotik etorritako beste arraza etniako lagunak, eta haizu eske oso panorama ederra gelditzen zaie haiei, ze haientzat dena, haiek dituzte eskubide guztiak, haiek dute dirua, eta gero beste guztiok egin behar dugu haiek uzten digutena, eta beti haien probetsuan. Orduan, ez dakit, benetan, ez dakit nola jendea ez den ohartzen, eta hendik ere botua ematen dieten, eta ez dakit kalera, ziurrenik hor jubilatuek, gero uste dute jubilatuei buruz hitz eginen dugula, hor ere bai jubilatuek bidea erakusten digute, nola 5 urtez kalera irtetzen ari diren, eta agendan behintzat hor egon badaude. Baina gu ez dakit. Eta hor nik ez da ikusten dodan ez da gauza oso garrantzitsu bat, dala ez ustea hori atzerantz botatzea, eta hor estrategia uste dut politiko, eta baita ere zein dan estatuaren ahulezia. Eta nik uste horrelako estrategiak eramatea autonomia batean, non dagoen beste lege bat, estatu mailan, non gainera ipintzen dituen bestelako, eta orain dela ez asko, ipin egin zutena izan zelak, jadanik ezin dozu esan, ez dakit nola esan euskaraz, da, hogetor de kontzientzia, ez da, ezin dozula egin. Eta gertatzen zaiguna da, oraindik ere, daramagun gai hau, tabul sozial bat da. Eta pairatu, edo bertatik pasatu izan dugu, nik jaso izan hemen lehenengo esaldi esan zen, hau gauz oso pertsonala da zuretzako gauza bat. Eta nola tratatzen den estrukturalki, instituzionalki, non egin behar dozun ibilbidea, ez dugu honi buruz hitz egiten. Emakume hori ez dugu, ez da, behira, neurain pentsaten ari nintzen, ez da, orain dela ez asko, nerabekin lotutako zegoen, ez da, seri bat nengoen ikusten, eta justo gaia gainetik ukitzen zen. Baina oso modu esan, eta pentsatu nago, zen ondo, sartu egin dote gaia, baina gero sustraien ez zuten ukitu, zen eta beldurra dekogulako gaiari. Atzean dagoena dago, oraindik ere ez da gure gizartean oso
egitura tradizionala, eta honi buruz hitz egite, eta emakume batek ezatea, ni baita ere honetarako prozedura pertsonal bat pasatu izan behar izan dut, ezateko begira, nik hau egin dut. Baina da, beste erabaki bat hartu izan banu bezala. Baina da, nire gorputzarekiko hartu izan dut erabaki bat. Nik libreki eta aski hartu egin izan nuen, eta gainera, nire bilbidea eta nire ikusita, ez da, zein izango litzateke nire bidea, ez da, nire profesionalari begira, eta erabaki hartu izan nuen, libreki erabaki bat izan da. Baina, modu baten edo esten jasotzen dozun gizartetatik dela, zuk egin dozuna ez da ondo egin da. Eta oberena da, eskutuan eramatea. Eta da, hori da, gauza orokorrean daramagun zerbait, eta nik uste dut horretarako eta bilbidea da, honi buruz gehiago hitz egitea. Batez ere eta bereziki, ez da, emakumeoi informazio ematea. Ni pasadan egunean, pasadan justo gabonak baino lehenago, ninguen hainbat tailerrak emoten, eta baita ere, ez da, unibertsitatean klaseak emoten, eta honi buruz hitz egin genuen. Eta neska gazteek, ez da, 20, 18, 17, 16 urtetako neskek, ez jakitea, ez da, ordaindu behar doten ala ez, edo noral deitu egin behar doten, edo zein den prozedura, edo zer gertatu alden, hori da bat ere da indarkeria, ez da? Eta da gure gizartean eramaten den oso isilpean eramaten den indarkeri bata. Eta hor dekogu, jadanik zapai oso, astun bat hori apurtzeko. Eta nik uste, ez da, azten zarenean hori buruz hitz egiten, baten azten dira emakume asko, ez daten, nik ere eraman izan dut, nik ere erabaki izan dut, nik ere, baita ere uste dut, gauza askoterako balio zaigu, ez da? Hori alde batetik, eta gero beste aldetik, jadanik ikusita horrelako estrategiak eta normaltasina, eta gero komunikabidean bakarrik, eta bueno, hainbat komunikabideen aldetik, ez da, nola tratatu izan duten gaia. Eta nola normalizatu egin ditute, eta eman dute ahalbidea eta bidea, hainbat izkutzetarako. Eta hori bereziki, nik uste dut, hor dela, uste dut, non ipini behar dugu limite oso gorria, eta ez datea, onaino ezin gara heldu. Eta Taniak planteatu izan duen moduan, nik baita ere, ikusi egin dodana da, Kastia Leoneko, ez da, mugimendu feministak, hor, elkartasuna eraiki egin barko ditugula, zen eta gertatzen dena Kastia Leon gero latua etorri alda beste lekuetara, baina uste dut ikusteraztu egin bar da gehiago, zer esaten ari diten, eta baita ere, badakite egoerak desberdinak direla, baina animatzea uste dut zerbait konkretuki esateko, eta bai, eta errebindikazio garrantzitsu bat zen, eta hau gertalda, baina joango da gerorago. Aurreko egunean komentatzen genuen nola susmoa genuen, nik behintzat, olatu ultraeskuindar honek ikaragarrizko harremana duela ultramatxismo terrorista horrekin, ezta? Eta iruditzen zait, gisa honetako erabakiak, politikak, kanpainak, hori besterik ez dutela erakusten. Azken buruan, nik uste bereganatu dutela, komunikazio kanpaina gisa, esan dute nahita egindako ikusi duten nondik ateratzen aldituzten botuak, ikusi duten nondik ateratzen alduten dirua, zenolako esloganak eta leloak nahi dituzten gizon arroputz jauntxo horiek, eta orduan hori eskuratzeko aktiboki politika matxista egiten ari direla. Jakin badakitelakoz hortik botuak aterako dituztela, bai Trumpek, bai Bolsonarok, bai Voxeko hauek, eta nik uste dut hori hori erakutsi behar dugula eta esan behar dugula gero eta gehiago gauza biak bat datozela. Ultraeskuina eta matxismoa. Adjetiborik gabekoa, ze matxismoa bere horretan adjetibo guztiak darama. Eta hoixe... Besterik gabe gertatzen ari den guzti hori salatzea, eta mai honetan esan den bezala ez, informazio falta horri aurre egitea, estigmari tabuari aurre egitea, eta hemendik ere gogoraraztea emakumeek dugun eskubide badela, eta osasungintza publikoak eskaintzen duen zerbitzua dela doainik. Gezalatuko dugu, egungo
beste lerroburu batera, Taniak ere aurreratu duelako, pentsiodunen mugimenduak gaurkoan 5 urte betetzen dituelako, 5 urte asteren guztietan kalean beraien errebindikazioak eramaten, gutxieneko pentsioa 1.080 eurokoa izatea, eta bar. Hemendik aurrera ere mobilizazioekin jarraituko dutela adierazi dute. Bat egingo dugu zuzenean, pantaiaren beste alboan daukagulako Itxaroten Ana Mezo, Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko kidea da bera. Kaixo, Ana? Bai, kaixo. Bueno, ibilbide luzea egin duzuena 5 urte hauetan, ez da? Nolako balorazioa egiten duzue? Balorazioa, argi dagoena da, ibilbide honetan, 5 urte hauetan, lorpen batzu baditugu, bai, lortu ditugu oso batzuk. Batetik, gogoratzen baduzue 2018ko urtarrian Fatima Bañezek agindu zigun 0,25ko igoera, ezta? Hor jentea hasi zen kalera irteten eta, ezkerra kalean ibili garena 230 aste hauetan, eta horrek adbiratu duena da, 0,25ko igoerak eta estilo hortako igoerak eta bertan bera geratzea edo behintzate frenatzea, ezta? Hor lortu ditugu beste igoera batzuk. Gertu esan nahi, igora hoiekin aurretik eta honetan urteatan ere galdu dugun erosmen almena dandana errekuperatu dugunik. Ez dugu errekuperatuko orain dugun 0,5ko igoerarekin. Baina, esan nahi dut. 5 urtean horreri buelta bat mozaio, irauli eginda, eta hori da guretzate lorpenetariko bat. Ez da bakarrik hori, beste lorpen batzuk ere egon dira, eta beste iraunkortasun faktoria ere hori bertan bera geratzea lortu dugu. Euskal Herriko movimentu hau, pensionisten movimentu hau, referente bihurtu da, frogatu dugu pensio sistema publikoa oso posible dela, eta barren lorpen batzuk badaude. Badaude, eta zuk esan bezala, egindako 5 urte hauetako ibilbidearen eta protesten ondorio zuzena izan direla lorpen guzti hauek, beste hainbat kontu oraindik ere egiteko, lortzeke, zuk esan bezala, zeintzuk dira orain dituzuen kezka nagusiak? Kezkatariko bata, esate batrako, gure 1.080 euroko pensio duina eta justua pensionista guztientzat, ezta? Hori oraindik ez dugu lortu. Baina hori ez badugu lortu ere, bai lortu dugu frogatzea diru badagoela eta oso posible dela. Hau da, gu badakigu pensioen kontu hau honen eskuduntza zatirik eta handien oraindik Madrilen dagoela, ezta? Baina bai Gasteizko gobernuek eta bai Iruñako gobernuek oso posible dute 1.080 eurora arteko pensioa mundu guztientzat bermatzea diru osagarriekin. Hori ere frogatu dugu. Ez da oraindik praktikan ez dugu lortu mundu guztiek pensio minimo hori izatea, baina bai frogatu dugu horraino heltzeko moduak badaudela. Hor badaude diru osagarri batzuk eta Iruñeko gobernuak eta Gasteizko gobernuak diruak baditu. Kontu da, diruak non inbertitu nahi diran, eta horretarako badago modua teknikoki normatibaren bat edo beste martxan jarrita osagarritzeko pentsioak. Egindako ibilbide guzti hori eta epaitutako lorpen guzti horiek ospatzeko eguna ere bada gaurkoa ez da, eta gaurko hainbat eta hainbat ekitaldi antolatu dituzue, Ana. Bai, hemen ibili gara, ni hemen Bilboko konzentrazioan egonaz, eta egin dugu konzentrazio labur bat betiko moduen udaletxe hurrian, eta gero joan gara kalejiran. Eta hori guk esaten duguna euria ari zein euskiak berotu pensioa baterako zein besterako eta batian zein bestean defenditu egin behar dugula, gaur horren froga bat izan da, gaurko kalejira euria botala, zarra izan da euria, da ata guztibe, 65 urtetik orako, honen beste jente egon gara, eta 75 urtetik orako, honen beste jente egon gara, Bilbon kaleetan. Konzentrazioa egin dugu, eta gero hor zazpikalietatik ibili gara, eta bar. Bilbon egindan moduen beste herri mordo baten egingo zan, egurdeko 12an, eta gero gaurkoa da egun bat uste dugu,
borroka honek, borrokak merezi du. Eta borrokak merezi du, eta borroka ezker lortzen ditugu, edo lortu ditugunak. Jarraituko dugu borrokan. Badakigu, oraindik helburu batzu lortu berri ditugula, jarraituko dugu borrokan. Baina borrokak merezi du. Eta gaur nahi duguna da ospatu borrokak merezi duela, hori, jai giroan ospatu nahi dugu, baina eiztu barik zeintu diran, oraindik bete barik ditugun helburuak eta betetzera guaz. Dauden, hemendik aurrera ere, horrengo astelehenean eta bar, kalean ikusiko gaituz. Ana Mezo, eskerrik asko eta Aldarte eta energia hori kutsatzen duzu, eskerrik asko. Eta utzi goiari. Eta zorionak baita ere. Horrengo erarte. Eskerrik asko, horrengo erarte. Bai, agur. Bueno, pentsiodunak, beste behin ere kalean, Euripean 5 urte luzez, hainbat eta hainbat lorpen, oraindik ere bidea egiteko hori bai, baina aipatu duana, erreferente bihurtu direla, adibide ere badirela zan daitek ez da, Tania. Bai, ze jabatuak, ze txapeldunak, zera, Blue Monday zikin hori hor atzean gelditzen da, Ana Mezoren energia ikusirik, ze euskara zoragarria ere bai, ze ideiak zeinen ongi antolatuak, jopela, sana, utzi nauzu flipatua. Pues bai, hori da, esan nahi dut, ez dute zalantzarik eta bizitza guzia daramate borrokak merezi du esaten du. Jakina merezi duela, borrokak ekarri digu orain ditugun gauzarik hoberenak, ez da? Eta orain artekoak mantendu nahi baditugu, eta ez galdu borroka egitea besterik ez dugu gelditzen. Zer gertatzen da? Beste garai batzutan gaudela, oso zaila zaigula ematen du biltzea eta indar egitea, eta, nik uste, hala ere, uste dut, aldaketa oso handia izan da, komunikazio paradigman aldaketa, gizartean aldaketa, eta nik uste dut poliki-poliki buelta harrapatuko diogula, baikorra naiz, eta haien eredua jarraituko dugula. Aurreko astean izan zen presoen aldeko manifestazioa, elkartu ginen, estik esaten zuen jende gazte gutxi, baina jende gazte gutxi dago orain momentuan leku guzitan. Besteak beste gutxi direlakoz, zaretelakoz, gaixoak, guaskoz gehiago ginen, eta bestetik, beste gauza batzuekin zabiltzatelakoz, ezta? Baina nik uste beharra, Iruñan labiarra esaten diote, ezta? Beharrak estutzen duenean, elkartu eta aurrera egin beharko dugu. Eta zalantzarik gabe, jubilatuen borroka eredugarria da, sekulako gustua ematen du beti entzutea, hitz egiten duena hitz egiten duela, eta 230 aste, hor jota fuego, euria, eguzkia, elurra edo dana darakoa. Zer ondatuko ditzateke 5 urte hauetan kalera atera ez balira, ez? Bai, hori nengoen pentsaten eta baita ere oso emblematikoak eta simbolikoak bihurtu egin dira. Badakigu astelenetan bertatik pasatu egingo bagara, badakigu hor egongo dira pentsiodunak, ez da? Eta baita ere, ez da, nik gazteon kolektiboan sartuko nintzatekela, baita ere guretzako eredugarria da hori ikustea, eta baita ere ematen diguna da beste gauzak, ez da, errebindikatzeko eta gauzak aldatzeko egin behar diren edo egin aldiren hainbat estrategia eta ereduak, eta baita ere kaleetara ateratzea, errebindikatzea dela gure eskubidea eta gauzak aldatzen dira horrela eginda, ez da? Baina bereziki oso emblematikoak eta simbolikoak bihurtu egin dira. Hori alde batetik batez ere ikusita astelenero nortzuk ateratzen diren eta astelenero ateratzen direlarik. Baina gero bereziki ikusita pizka bat ez da mapa soziologiko batetatik zer gertatzen den pentsiodeunekin eta baita ere ez da, zer ekartzen ari den gure egoeraran. Pena ematen dit adibidez nire gurasoei entzutea orain berri, ez da, jubilatu egin direnak, dala, orain jubilatu egingo gara zen eta ez dakigu zer gertatuko den gero, hori entzutea eta nire gurasoei entzutea hori ikusita zenbat lan egin duten,
hori bena ematen dit. Eta gero, bidaltzen diguten, ez da, mesua gazteoi. Ea, zer geratzen zaizuen zuei. Eta hori tani, entzun dio danean, dala, pentsiodunen ez da, boltza hori, guretzako eta gazteoia, askori, ja normalizatu egin dugu, guk heldu egingo garenean, segurenik ez dagoela, ez dugula izango. Nola poliki sustraitu egin da, eta da sistema kapitalista batek, ez da, eta da guztiz espekulazioa. Zen eta bestelako estrategia politiko-publikoak eramango izango bagenu, bestelako pentsio batzuk izango genituzke. Ordan, estrategia ez da normalizatzea ez da izango dugunik, baizik eta beste gauza batzuk egingo bagenu, gauzak aldatuko lirateke. Ez dagoela dirurik. Ez da, nola, eta beti, nik hori batez ere ikasgai hori eramaten nuenean, nola ez da gure sistema publikoa nola gestionatzen dugun, nola antolatzen dugun, eta nondik hartzen dugun dirua eta nora eramaten dugun. Eta egia da, eta hori da beti ahazten dugun gauza bat, gure poltzatik, ez da, guztion poltzatik hartu egin dela dirua bankuak erreskatatzeko. Eta hori da gauza bat beti bizti ahazten duguna. Eta hor bankuek, eta orduan sostendu egin duguna da sistema politiko kapitalista bat, non azkenean danak sartzen garenak, bai, hipotekak begirat, adibidez, etxe bizitza batera sartzeko, adibidez, gero, ez da, pentsio digno bat izateko, adibidez, ez da, autonomoak baitare garenok, hor bertaratu, baitare, azkenean, ireki izan behar dugu, baitare gure onurarako begiratzeko, eta ni beti ere ez nuen ulertzen egon, nik adibidez, eteseren aitarekin, gatazka asko izan ditut honegatik, eta esan didate, eta zergaitik ireki egin behar dut, bankuarekin pentsio bat, eta jadanik banago, ez da sistema publikora, baina ez dakizu zer gertatuko den. Eta hori normalizatzea eta bereziki gazteoi, eta gero baita ere pentsio denei ikusita beti ere uste dut oso garrantzitsua da genero ikuspegia txertatzea. Non geratu egin den ez da hainbate alargunak, alde batetik, eta gero hainbate emakume, non beti ere bere bizitza osoan lan izan dutenak, bai etxean, bai kanpoan, baina oso ez da, eredu oso salgarrian eta eskutuan ez da, eta ostras, non geratu egin diren emakume hauek eta nola geratzen ari diren emakume hauek sistema honetan. Nik igual gehitzeko bakarrik ikuspegi edo testu inguru zaharragoa den baten ikuspuntua, ez? Nik uste guk ere bai garai batean, gazteagoak ginenean, horrelako mezuak jasotzen genituela. Sentsazioa dut, ematen duela ez dagoela oso finkatua. Azken buruan, pentsioek ere, abortuaren legeak bezala, edo legeak, edo eskubidea bezala, bermatua dago duela oso gutxi. Orduan, badira, ematen du betidanik dagoela, pentsioak betidanik egon direla, ez dakizer betidanik, baina ez, hori dana oso fragila da. Orduan, babestu behar dugu, eta horren alde borrokatu, edo behintzat kontziente izan, ez dela betiko historieta bat, baizik eta duela, urte gutxi dagoela, eta orduan, zentzu hortan guri ere bai mezu hori bera bidaltzen ziguten, ez zegoen askorik, ere, krisiak ziklikoak dira, eta hori batetik. Eta hoxe, ez dakit, hori uste dut komentatu nahi nola. Gero baita ere politikoki hartzen diren erabakien gainean, ez? Askotan badakigu erreforma, esaterako pentsioen erreforma Madrilegen ontzen ari dela, bigarren zatian jartzen ari dela orain lanean, baina anak ondo esan duen bezala, Euskal Administrazioek ere badutela zer egin, ez? Askotan jartzen delako pilota Madrilen eta guk hemen ez dugu zer eginik, eta agian ez da horren besterako, ez? Diru hori komplementatu daitekelako beste eredu batzuekin, beste diru laguntza batzuekin esaterako. Bai, eta gainera espresuki guk, ez da, azkenean Euskadi mailan dekogu, ez autonomia guztia, baina bai dekogu hainbat gauzetarako autonomia eta bazter ez gestionatzeko, ez da, barne diru bat, non, eta zen lehen komentatzen gonuena, ez da, nondik hartzen dugun dirua eta nola gero kanporatzen den eta zemotatako estrategia politiko publikoak eramaten ditugun. Zer gertatzen da, eta ikusi egin da, EAJ-ko baita ere bertatik eraman berri izan duen, ez da, batez ere estrategia hori,
orain badirudi dagoela oso bideratuta, batez ere enpresa buruei sostengatzeko eta bueno, sistema kapitalista hori sostengatzeko eta gurpilor soro horretan ez ateratzeko. Eta azkenean, eta egia da, beti ere esaten duguna, bestelako politika publikoak eraman alditugu. Bai, egia da, baina nola dagoen gure gizartea baitaren mundu mailan oso komplexua da bestelako politikak eragitea. Hori egia da ikusi behar dugula ikuspegi makro batetatik eta gero bertaratu gure realitatera. Baina beti ere, ez da lehen aipatzen zen modun, eman dira, ez da, eman dira hainbat diru, ez da, hainbat lekuetara edo sustengatzeko hainbat, eta gero pentsio dunei, eta gainera EAJak beti ere zeukan diskurtso bat, batez ere hauteskunde mailan, non bideratuko lituzkela bestelako diru laguntzak, batez ere, eta niko goratzen dut espresuk izan, eta genero ikuspuntua batzutan modan ipintzen da, eta denok eramaten dute horrelako diskurtso bat, eta gero da, baina bai, eta gero egiten dutzue esaten dutzuna, eta niko goratzen dut pasaden hauteskundetan zen bataz ere alargunei eta emakume hauei ez dutenak kotizatu sistema publiko batean zen, eta momentuan zeuden egoerak desberdinak zirelako, hortatik eramango zituztela bestelako estrategia eta diru laguntzak emakume hauentzako. Gero, benetan gertatu egin dena ez dara, haiek plazbatzen zuten, orduan nik ulertzen dut dagoen haserrea, eta egia da pentsiodunei askotan erabiltzen dutela hauteskundeten mailan. Eta askotan bideratzen diez, eta Taniak apatu egin duen moduan, asko dira, gurekin konparata askoz gehiago dire, orduan askotan erabiltzen dira, baina erabiltzen dira batez ere hauteskundetarako eta estrategia horretarako. Gero, benetan gertatzen dena, ikusten dugu errealitatea edo estaten duten edo zinde egiten dutenak gero ez dela errealitatera eramaten. Bueno, gaitzatatuko dugu eta berriro errepikatzen ari garen Blue Monday horri ere bestelako buelta bat emango diogu, bulo bat delako, badakizue suposatzen delako urteko egunik tristeena dela, formula matematiko batean oinarrituta dagoela, baina dena hasi zen kanpaina publizitario batekin, bazen egiten hori. Bidaia konpainia batek asmatu zuen terminoa, zuzen ere tristura hori bidaiekin konpentsatzeko moduan, kapitalismo honetan eta berriro ikusten ditugu horrelako bideraketak, kontsumitzera bideratzeko era betera ala bestera, eta merkealdietan ere guztiz murgilduta gaude, ez dakit horiek baliatzen dituzuen, bai noski, azkenean inflazioa eta erosahalmenaren galerarekin horiek aprobetxatu behar dira baita ere, baina, askotan ere esaten dugu, hau behar dut, baina zenbateraino behar dugu esaten dugu guztia, hori ere egiten duzue, pentsatzen duzue horretan? Ni bai, baina ez dakit, oso gai komplikatua iruditzen zait, oso gai komplikatu. Nire etzako nire bururako, pentsatzen dudala hipokresia pura zen, eta egia da, zenbate gainera, ez da, voluntariotza internazionala egin dodanean, orduan kontura, ez orduan, beti konturatzen zala, ez delo sola behar. Askoz gutxiago eta gainera nola kontsumitu, dana, ez da? Baina gero, joaten bertaratzen zarenean bestelako errealitate batera, netan, errealitateko ordina batera, eta non esplotatzen dugun batez ere, eta emagun, ez da, jertzeak, zapiteiak, eta dana delakorik eramaten duguna, orduan, zuri egiten dizuna da interpelazio zuzen bat mendebaldeko emakume txuri moduen, ez da? Baina egia da, eta Taniak aipatatzen duen moduan, nik hitz egingo du nire buruari buruz. Gero, nik dinamikan sartzen naz. Eta orduan, ni pentsaten duena da, oso ondo dago, honi buruz hitz egitea oso diskurtso super, ez da? Nik politiko eta bai badakit, baina egia da, gero, bereziki, zematatako zapatiak igual eramaten ditut, baita ere nora kontsumitzen dut, bai batzutan ikusten dut nondik eginda dau, arropa hau, saiatzen naz, baina... Jausten gara, jausten gara. Ni gutxienez, eta ordeko gure mugikorrak. Eta aritik tiratzen baduzu, esate duzu, baina azkenean baita ere, bada pixkat diru gutxi dugunoi usten diguten konsumismo bakarra. Beste batzuk erosten dituzte
Azken buruan, zergatik konsumitzen dugu, lehenengo eta hortan sartu beharko genuke. Zergatik sentitzen duzu konsumitzeko, hor teknikak, persuasioak, eta marketingak, eta historietak egonen dira. Baina hortik aratago ere bai, sentsazioa dut adibidez Primark. Ni naiz, egia esan baizuet, naiz sartu, sartuz naizelakoz. Baina nik ikusten ditut emakumeak eta aurrak irtetzen eta sartzen eta irtetzen eta sartzen eta sentsazioa izaten dut behar bada ezin direla FNAC-era joan eta erosi ez dakize telebistan dipuzka eta orduan zure dirutxoa, zure insatisfakzio txikitxoa, zure arratsalde goxoa pasatzen duzu gauzatxo hori erosten, hori delakoz erosten alduzun gauza bakarra. Orduan, zentzu batean, bai, beherapenak deabrua dira. Baina beste alde batetik ere, joda, ez dakit, emakume hori zentzu batean, eta diru gutxi dugun emakume hori, usten diguten, sistema honek usten digun tartetxo hori. Eta, horrekin ez dakit, igual tarteko bide batean jartzen naiz, baina denda horietan ere bai, lan egiten dutenak emakumezkoa dira. Gero epatuko dugu hori guztia baita ere, bai. Zendankagu eta gai honi heltzeko pantailaren beste alboan agurtuko dugu Ainhoa Bilbao, bera da STM Guaizea elkarteko kidea, eta hain zuzen ere ehungintzearen sektoreari buruz hitz egingo dugu jarraian, kaixo? Ainhoa? Kaixo, eguerdion. Hemen solazean gabiz, ezta? Beherapenak, arropa dendak. Hain zuzen ere, arropakate handiak murgilduta daudelako egunotan beherapenetan, ia urte osoan zehar edatzen hasi direnak ere, hori esan beharra, fast fashiona, ez? Moda azkarra hori deritzona. Zer suposatzen du, Ainhoa? Moda azkarra eta azken urteotan ultra azkarra bilakatzen ari dena, ez? Eta ere oinarritzen da, alik eta arropa gehien, alik eta azkarren, eta alik eta kostu txikienean egitean, ez? Azken 15 urteetan ikusi dugu eztanda, ekoizpena bikoiztu egin da, erabateko erokeria. Gainera, ekoiztendearen erdia, igual, erabili edo inkluso saldu gabe bota egiten da. Impactuak izugarriak. Eta gainera, inpaktuek ez dira akatsak edo istripuak, ereduaren berezko ezaguarriak dira, horretan oinarritzen da, ingurumenean, pertsonen osasunean, giza eskubideen erraketetan, eta gainera elkarri lotuta, ez? Adibidez, geroz eta gehiago entzuten da ingurumen inpaktuei buruz, berotegi efektuko gasen igorpena, azken aldian, ez? Klima aldaketarekin horrekin gabiltza. Sektorenek munduko igorpenen guztien 110% eragiten duela kalkulatzen da. Baditugu urriak diren baliabideak, izugarrizko kontsumoa, bai energia, bai ura. Esaten da, praka bakero batzuk ere ekoizteko 7.000 litro baino gehiago behar ditugula. Badugu kutsadura, toxiko pilo erabiltzen dira industria honetan, eta honek eragina dauka noski herrialde ekoizleetan, baina baita ere osasunean, bai langileen osasunean, bai gurean jantzen ditugun arropetan dauden toxikoengatik mikroplastiko ez osatutako jantziak dira, gehienak poliesterrez geroz eta gehiago. Honek, ingurune guztia eta gure osasuna gure gorputzare kutsatzen du. Eta gainera, batzutan esaten dugu, sartuko dut birziklatzera edo kontenedor horretan, baina benetan birziklatzea oso arropa gutxi birziklatu daiteke. Zuntzak nahastuta dudelako, oso kalitate txarrekoak direlako, toxikoak dituztelako. Ez da, seiren bat ere ezin da berreskuratu. Orduan, dena, zabortegietara, nola erretzen diren zabortegietara, eta logikoa denez, ekoizpena murriztu egin behar da ingurune inpaktu horiek ekiditeko. Eta, gero gizarte hartuko inpaktuetan sartuko ginateke hori lan baldintzekin lotuta. Hori dena, izan ere, ez da arraroa, zeigu arrotza egiten, ez? Hori dena badakigu, ez? Baina agian, irudiak ikusten ditugunean, ez? Etxileko Atakamako desertu hori arropaz gainezka ikusten dugunean, esaten dugu, ostras, zer gertatzen ari da, ez? Agian, horrelako inpaktu bisual handiak ditugunean, baina, klaro, gero zer gertatzen da, ez? Ongi dakigulako ere, fast fashion guzti hau, aipatu duzuna, merke saldu eta are merkeago ekoizten dena, zein baldintzatan lan egiten duten eta hala ere jarraitzen dugulako kontsumitzen.
Bai, eta hala ere nik uste dut jaker jarritu behar degula honi buruz hitz egiten eta hau zabaltzen, ze badakigu, badugu ideia orokor bat, baina batzuetan datu konkretuak ezagutzeak, impactu gehiago izan dezake eta igual eragin dezake beste modu batean kontsumitzera edo, guk insistitzen dugu bakarrik kontsumo jokabide individualean, baizik eta sozialean eta elkarrekin egiturak aldatzean. Baina, baldin bagoaz hori baldintza hauetara, badaukagu giza eta lan eskubideen urraketa, soldatak, miserableak, kalkulatzen da, batez beste, bizitza duinak izateko beharko lukena, baino, 45% gutxiago, erdia. Jardunaldiak amaigabeak destajuan egiten dute lan, prenda bakoitzeko kobratzen dute, eta, gutxieneko soldata bat izateko, izan badute lan, astean 75 ordu, atxeden egunik gabe, osasuna arriskuan jardunaldi amaigabe egingatik, baita ere eraikinak daude arriskuan su hartzeko, erortzeko argitasuna, desegokia, toksiko arriskutsu hauek komentatu ditugu, ez? Babes neurri gabe, badugu indarkeria, fisikoa, psikologikoa, genero indarkeria, sexu jazarpena, prekarietatea. Aipatu moda azkar honen egiturak suposatzen du hemengo enpresek egiten duela diseinatu eta saldu, baina ekoizpen guztia deslokalizatu. Orduan da, azpikontratazioa ez dute ardura hartzen, nola ekoizten den horretan. Orduan, prekarietate horrek sortzen du, adibidez COVID garaian nola bapatean gelditu zen ekoizpena, eta pertsona guztiak, milioika pertsona, kalera, kalte ordain gabe, batzutan kontraturik ez dutelako, eta, beren herrietako legediak ez duelako horiek babesten, ez? Eta hemendik, presio hori egiten dugu, ze haiek ere protestarako eskubidea eskotan ere urratuta dute, sindikatzen badira kaleratuak dira, edo zigortuak, eta, esan bezala, ez? COVID-arekin guztionek okorrera egin du, eta horregatik, insistitzen dugu, presionatu egin behar degula, enpresa hauek bere gain ardura hartzeko. Egoera guzti hauei muga jartzeko asmotan badago kanpaina bat, nazioartekoa, dena arropa garbia, ez da? Kontegu zu pizka bate, zenolako proposamenak dauden mai gainean? Bai, SETEMek koordinatzen du arropa garbia kanpaina hemen estatuan. Eta egia esan nazioarteko sare bat gara, gobernuz kanpoko erakunde osatuta, sindikatua, kontsumitzaile elkarteak, eta guzti hauek lan egiten dute lankidetzan munduko langile antolakundeekin 200 baino gehiago. Orduan, gure helburu nagusia da jantzigintzako langileen lan baldintzak hobetzea. Batez ere, hori txirotutako herrietako emakume txiroak direnak gehienak. Konkretuki lanaren nazioarteko erakundeak ezarritakoen parekoak izan daitezen lagundu nahi dugu. Eta horretako egiten dira ikerketak. Aipatu ditudan baldintza guzti hauek, datuak geratuaz ikerketa bietatik. Informazio hori zabaltzen dugu, lehen aipatu duzue kontsumitzaileak, kontsumitzaileak kontzientziatu eta mobilizatzeko. Eta mobilizazio horrekin egiten dugu presioa. Enpresei, administrazio publikoei, esan bezala, zerrentzuk izana bere gain ardezaten eta legediak ere aldatu daitezen. Momentu honetan, bi konpainia nagusi ditugu eskuartea. Bata, aipatu ditut ez, soldata miserable horiek, soldata duinak lortzeko, soldatu duinen inguruko legeak exigitzeko, Europa mailan sinadura bilketa bat egiten ari gara. Kanpainak du izena, Good Clothes Fair Pay, arropa ona soldata duina, eta Fashion Revolution mugimenduarekin batera sustatzen dugu, imaginatzen dute ez daguna izango duzuela, eta helburua da Europar Batasuneko biztanleen artean 1 milioi bat sinadura lortzea, Europako batzordeari eskatzeko gai honen inguruko legedia sortzea. Eta udaberrian amaituko orduan entzuten ari jendeari animatzen diot, ropalimpia.org web orrialdean sartzera sinadura batzeko, eta hori soldaten aldetik. Eta beste lan ildo nagusia da segurtasuna. 2023 urte honetan beteko dira 10 urte Rana Plaza hondamendiarenak, ziureski entzuna duzue. 2013an Bangladesen Rana Plaza zeneko eraikina erori izan eta 1000 pertsona baino gehiago akatu zituen langileak. Orduan bai, enpresa handiek erreakzionatu zuten eta lortu genuen segurtasun itun bat sinatzea. Itun hau
eraginkorra suertatu da, ze nola da, loteslea da. Horrek esan nahi du, kanpotik bat datozela auditoriak egitera lantegietara, eta ez dituzten segurtasun neurriak betetzen, izunak izaten dituzte. Orduan, honekin istripuak izugarri jaitsi dira, eta dola gutxi lortu dugu Pakistanera zabaltzea, eta oraingo helburua da ahalik eta enpresa gehien itunera batzea. Orduan, arropa garbia kanpainatik, hemen Euskadin egiten duguna da, hori informazioa zabaldu, eta, babesak eta sinadurak lortzea, eta jendeari animatzea noski, arropa kontsumoari buelta bat ematea, eta pixkat kontzienteago eta kritikoa izaten noski. Argi egiten duzu Ainhoa, eskerrik asko, informazio guzti hoben bategatik, eta jarraituko dugu kanpainari ere, eskerrik asko. Zuei, mi esker. Alde batetik hori ez, individualki egin dezakegun gutxi hori, eta bestaldetik ere, kanpaina nazioarteko bat, hainbat sektore eta erakundeerekin batera, multinazionalak hain zuzen ere, zehaztuz, zen nolako proposamenak eta zen nolako aldaketak egin beharko dituzten. Interesgarria, Ainhoa Bilbao da setem, eta kanpaina esan du dela... Ropa limpia, ropa garbia. Hori, ropa limpia, bai, ropalimpia.org, ni sartuko naiz, eta sinatuko dut. Esan dut informazioa lehenengo eta behin, eta informazioa eta gero, azken buruan informazioa oso ongi dago, baina gero ekintza ere bai behar dugu, ez da? Ekintza kasu honetan proposatzen digutena da kanpaina bat, sinadura kanpaina bat, baina ez dakit pixkatxo bat gehiago. Pixkatxoa gehiago, ez da kartelak jarri dendetan, esan, nork egiten du hori, nik esan dezaket, baina gero nork egiten du, hor dago koska. Baina bai, eske horren beste kontu eta dana da hain korapilatxua, ez da, ze azken buruan esaten genuena, denda horietan nork egiten du lan, nork erosten ditu produktu horiek. Hasieratik bukaeraraino. Hori da, hasieratik eta bukaeraraino. Nork egiten du lan herrialde horietan? Kenduko diozu soldata emakume horri? Aur horri? Ez da, dana da, egoera hobetu behar dira, ez da, baina dana da superkorapilatxua. Eta horrengatik kapitalismoa hain da azkarra eta bihurria. Ongi moldatzen delako. Niretzako lehen aipatu izan duguna, ez da, honi heltzea eta mai honeteiteko estrategia bultzatea, edo kontsumismo, ez da, ereduei buruz hitz egiteko, bakoitzak lehenengo ikusi behar dugu zer egiten dugu, non kontsumitzen dugu, nora joaten garen, dana super, ez da, koherentea gara esaten dugunarekin eta gero egiten dugunarekin, eta ia da, niri ez litzaidake gustatuko, ez da, erortzea esaten ez, eta normalizazio puntu batera ezin dugu ez egin, hori ezin dugu esan, eta bestela ezin ditugu gauzak aldatu, baina ia da, hau honetara jutea eta horren kontra joatea, baita ere lehen aipatu izan dugu, ez da, sistema kapitalista eta sistema matxistak zein ondo datorkion bata besteari eta horrela sostengatzen dira hainbat indarkeri eta hainbat min. Eta bata beteari, egiten diona da sinergia oso garrantzitsu bat. Orduan, beti betzaten baldin badut eta gainera lan egiten dut, ez da, matxismaren kontrako, ez da, estrategiak ibilbideak emoteko, ezin dut horrelako, ez da, jarrera izatea kapitalismoaren kontra ezin dugu ez egin. Izan egin alditugu, eta hor egin behar duguna da nik uste, alde batetik lehenengoz begiratzea zer egiten dugun bakoitzak, hori baita ere, matxismari buruz hitz egiten dugunean, da bakoitzak ikustea bere zirborrari zer egiten dagoen. Gero baita ere kanpainak egitea, estrategiak desberdinak, baina hemen begia da interes asko dauz gauzak dauden moduan jarraitzeko eta areagotzeko are gehiago. Eta hortatik, egin behar duguna da, txiki-txikitatik jasotzea bestelako informazioak, jarrerak lantzea, kontsumo, sostengarri bat sortzeko bestelako, jarraibideak emotea txikitxoei, hori izango litzateke bilbide oso polit bat egitea. Eta gero beti ere, nik hor bai denda txikitxoei, baita ere dirua emotea, zeinen orain ez da berapenei buruz, eta uste dut bertatik hasi garela gaia, berapenak askotan begiratzen dugu, saltokigunera, eta orain gehiago onlinera. Ez dakizue zenbat entzun dut. Ez dut, denda bat pisau, baina ja onlinez begiratu egin dut asko, eta berezik igual, hori bai, gazteon jarraibide batzuk diren.
eta hor bai ikusi behar dugun hori ematen ari garen, ezta? Jateko, eta zer sostengatu nahi dugun, eta ni beti esan dudana da, ostras, Euskadik, Euskadi edo Euskal Herriari mailari buruz, egiten diguna da baita ere da auzoa. Eta auzoak dira denda txikitxoak. Eta ez baditugu sostengatzen denda txikitxoak, nora juten garen. Eta ezin izango den gure ibilbidea, bai auzo, bai kulturalki, eta ezinbestekoa da, bai pisatzea, eta igual gero bertan kontsumitzen dena, ez dela oso sostengarria, baina poliki-poliki joango gara. Poliki-poliki. Komplikatua, ez? Zera, punta asko dituen gaia da, eta Ainhoa Bilbaoren azalpena iruditu zait super interesgarria, informazioa falta zaigu, baina gero zaila den horrelako egoera komplikatu eta horren barneratuak zentzu guztietan dauzkagunak, horiei buelta ematea sistema honetan, ez da? Ez dakit. Erresa da igual diskursoari eustea eta esatea, esaten zenuna, ez, hau egin beharra dago edo bestea, baina gero zaila den benetan auzoan erostea, zaila den topatzea edo zuri gustatzen zaizkizun praka horiek jaka topatzea zure auzoan eta gero guztioi jartzen zaizkigu hortzak luze. Eta gero ere jakitea, ez, tokiko denda txiki horiek ezin dutela konpetitu. Multinazional handiekin hortxe dagoela koska. Eta hor nengoen pentsatzen, ez da, askotan, bai, igual ipini egin dugu pisu guztia norbairan, eta, zer egin behar dugun, baina hemen dago oso gauza garrantzitu da estrategia publikoak. Nora eramaten dugun dirua, baita ere estatuak eta ezin ditugu kanpainak atera, ezin dugu adibidez programa berezi hauek bestelako, eta gainera ekoizteko sistema horretan bereziki pini, jadanik adibidez abailtzen zan bestelako lehenengo sektore horri zein kaltetuta dagoen. Ja bakarrik janarian, soilik janarian, nola dagoen jadanik egoera. Eta gero, non egiten den arropa, ez ditugu ematen diru laguntzak, eta ja bakarrik autonomoa izateko, edo adibidez orain ateratzen dira, nik bertako ez da, eta hurbileko egoera batetatik, bai, egoten dira hainbat ikasle, ez da, diseinua egiteko, baina gero zemotatako oportunitateak dituzten. Daukaten oportunitatea da, oportunitateak dira multinazionalak. Gero ez dakate haiek, adibidez, enpresa txiki bat edo beren enpresa ateratzeko, edo dirua deko zu hori egiteko, edo oso zaila da. Adibidez, diseinatzaile gazte bat, adibidez, haien arropak eta horri kontsumetzea. Hor baita ere, uste dut ikustea, ikuspegi gehiago estatu mailan eta ez norberakoa zen, eta gila da, batzukotan hori baita ere, zaila da eta lehena eta eneak aipatzen zagoena. Igual batzuk ez daukate dirurik adibidez oso estengarria den denda batera hurbiltzeko. Gai komplexua, baina bintzate hausnarketa guztiak mai gainean jarri ditugu gaurkoan ere. Eskerrik asko beste behin gurean izateagatik Esti Linares eta Tania Arriaga, placer bat. Eta jarraian eguneko albiste nagusiak Karolina Soles lankidaren eskutik ondizan.